Egunon, atzo Urkullu lehendakariak eta Rajoy presidentiak Madrilen bildu ziren bilera bat egiteko eta guk horren balorazioa egin genuke. Lehenik eta behin esan genuke Urkullu jauna joan zela Madrila lehendakari gisa eta ez alderdi baten ordezkari gisa. Eta beraz, hori barneratu eta kontuan hartu behar du herri baten ordezkaria dela, ez alderdi batena, eta joan aurretik etxeko lanak egin behar dira. Ez bakarrik alderdiekin mintzatu edo legebiltzarrean berri eman, baizik eta baita ere gai bakoitzean eragileak direnekin kontaktuan jarri. Uste dugu komenigarriagoa dela joatea guk diogu txapelarekin, joan baino nik diot txapelarekin, eta horrek indarra ematen diola. Ez dadila gertatu, lehengo egunean ikusi genuen bezalaze, helburu bakarra joan zela hezkuntza komunitatearen babesa bere gain hartu gabe eta hala bueltatu zen, bakarrik joan, bakarrik bueltatu. Urkullu jauna baikor azaldu zen bileraren ostean eta eman zuen mezua ez da hemen aurretik emandako mezu bera. Hau da, ikusten dugu mezu bikoitza duela. Euskal Herrian esaten du inmobilista Rajoyren gobernua dela eta Madrilen esaten du etak eman behar dituela urratsak. Bi mezu ezberdin, bi postura ezberdin, ez dakigu Rajoy jaunak konbentzitu ote zuen eta horregatik aldatu bere mezua. Hemen esan zuen bezalaze, jarrera inmobilistan dagoena Espainiako gobernua da, eta Euskal Herrian pausu handiak ematen ari dira, eta hain zuzen ere, orain 15 hilabete pasu erraldoia eman zuen etak berak, eta bestaldetik ez genuen ikusi inolako urratzik.